Labetik Busturiako Zelaiondo zahar egoitzan kaleratzerik ez egotea eta hitzarmena errespetatzea eskatu dute. 2023ko otsailean Busturian kokatuta dagoen Zelaiondo egoitzaren berri izan zuten Labetik eta langile talde batek sindikatuekin harremana egin zutela adierazi dute. Urteetan gertatzen ari zena kontatu zioten eta historia feudalismo garaikoa zirudiela adierazi dute Labetik. Bizkaiko erresidentzietako lan hitzarmenak 1582 lan ordu urteko zehazten ditu. Eta Zelaiondon aldiz, langileek urte askotan zehar 1800 ordu baino gehiago lan egin dituztela jakinarazi dute. Hau da, urteko 200 ordu baino gehiago izan dutela musutruk. Datu bezala, Zelaiondoko langileek 3800 lan ordu guztira urtero kobratu barik egin dituztela adierazi dute Labetik. Eta Bizkaiko egoitzetako hitzarmenean aniztasuna, jaiegunak, asteburu egunak ordaindu behar direla esan dute. Zelaiondon urteetan ez dute, hau sekulan ez konpentsatu, ez da ordaindu Laben arabera. Eta langilei iruzur eta diru lapurketa egin dietela salatu dute. Bizkaiko Foru Aldundiak eta hitzarmenak bajak ordezkatu behar direla dioten bitartean, Zelaiondon langileen bajak ez direla ordezkatu azaldu dute. Langile hauen lan karga handia bada ere, lan karga handituz. Oroar, Labek esan du gustatuko litzaiekela jakitea hainbat urtetan Bizkaiko Foru Aldundiak, udalak eta bestelako erakunde ezberdinak non egon diren eta zeri egon diren begira. Horrela Zelaiondon Bizkaiko hitzarmena errespetatzea eta kaleratzerik ez egotean eskatu dute.